Euskararekin lotura izan dezakeen aurkikuntza gauzatu da Nafarroan lantzeko meategi batean hain zuzen ere. Bertan 2000 urteko inskripzio baskoniko bat aurkitu dute. 3 zeinu identifikatzea lortu dute ikertzaileek eta IKAE edo IGAE bezala transkribatu dituzte. Alduguren Euskal Autonomia Erkidegoko idazkari nagusi Pilar Garridok jakinarazi du ez duela bere burua berriro aurkeztuko karguan jarraitzeko. Haren asmoa da proiektua bultzatzen jarraitzea, baina 2., 3. edo 4. lerrotik. Radio Euskadin esan du badaudela alderdian hura ordezkatzeko moduko militanteak. Lapau konpainia Karabako eta Bizkaiko osasun garraioa eskaintzari utziko dio azaroaren 30 baino lehen zerbitzuan atzemandako urraketen ondorioz. Horren ildotik Eusko Jaurlaritzak iragarri du akordioa lortu duela enpresarekin aipatutako epean irteera ordenatua egin dezan. Dena dela osasun sailak nabarmendu du anbulantzia zerbitzua etenik gabe eskaintzen jarraituko dutela tarte honetan beste enpresa batek zerbitzua bere gain hartu arte. Ipar Euskal Herrian azaroaren 25ean sartuko da indarrean alokairuak mugatzeko neurria Lapurdiko Tentsiopeko 24 udalerritan Pirineo Atlantikoetako prefetak eta Euskal Hirigune Elkargoko presidenteak atzo sinatu zuten akordioa eta egungo etxebizitza krisiari aurre egiteko beharrezko neurria zela esan zuten biek. Bihar hilabete beteko da Israelek Libanoren aurkako azken oldarraldia hasi zuela, Beirut lehen aldiz bombardatu zuela eta gaur Hezbollah Libanoko talde xiitak Israelen aurkako gerran beste pauso bat eman du. Tel Avivi eraso egin dio. Israelgo hiririk handienetan 2. bombardatu du, iazko urrian Hezbollahren eta Israelen arteko ikamikak areagotu zirenetik lehen aldiz irismen ertaineko misilak erabilita. Gabon deizuela guztioi, Aixeindar enpresak Laminorian eraiki nahi duen parke eolikoak ondorio kritikoak izango lituzke eta eragingo lukeen ingurumen inpaktua ez litzateke onargarria. Arabako Foru Aldundiak Laminoriako parke eolikoaren ingurumen eraginei buruz ondutako txostenak ez du zalantzarako tarterik uzten. Parke eolikoa eraikitzeak kalte oso larriak eragingo lituzke interes komunitariokoentzat eta lehentasunezkoentzat jotako landare eta habitatetan eta Natura 2000 sareko gunean. Argi aldizkariak aurreratu ditu txostenaren ondorioak. Arabako Aldundiko ingurumen jasangarritasunaren eta natura ondarearen saileak joan den ekainaren 14an igorri zion Eusko Jaurlaritzari Laminoria izeneko zentral eoliko eta fotovoltaikoaren ingurumen eraginei buruzko txostena eta argia da ondorioetan. Parke eolikoaren inpaktuaren eragina oso larria litzateke ingurumenarentzat. Euskal presoen egoera konpontzea bizikidetzaren aldeko inbertsio bezala ulertu behar dela adierazi du Arnaldo Otegik. Radio Euskadin gauzaturiko elkarrezketa batean EH Bilduko koordinatzaile nagusiak 2050ean oraindik euskal presoak egoteak bizikidetzari mesederik egingo ez ligiokeela baieztatu zuen. Deberíamos de llegar también a la conclusión de que la resolución del problema de los presos, de la memoria y el respeto a las víctimas, deberíamos de entenderla cada vez más como una inversión a futuro de la convivencia del país que como una resolución de cosas que han ocurrido en el pasado. Yo creo que haríamos una sociedad mejor si fuéramos capaces todos de entender que esto es una inversión de futuro.
Pilar Garridok ez du Podemoseko koordinatzaile nagusi gisa jarraituko Euskal Autonomia Erkidegoan. Radio Euskadin eginiko elkarrizketa batean Garridok adierazi du ez dela berriz kargura aurkeztuko, baina alderdian jarraituko duela bigarren edo hirugarren lerroan. Podemosen Euskal Autonomia Erkidegoko idazkari nagusi Pilar Garridok iragarri du ez duela bere burua berriro aurkeztuko karguan jarraitzeko. Al partido se lo trasladé ya hace mucho tiempo porque una decisión tomada. Creo que había cumplido ya mi labor como secretaria general en Euskadi, que no me iba a volver a presentar. Creo que puedo aportar de estos lugares. Voy a seguir empujando el proyecto de Podemos. Radio Euskadin egin dioten elkarrizketan esan du, badaudela alderdian ura ordezkatzeko moduko militanteak, baina balitekeela hautagaitza bakarra aurkeztea. Pero también es verdad que yo creo que hay una unidad muy importante en Podemos Euskadi y no sería raro que hubiera una única candidatura. Azaroan izango dira alderdiaren hauteskunde primarioak eta zuzendaritza berrituko dute haren bidez. Garridok azpimarratu duenez, zuzendaritza berria indar berrituta, lema hartuta eta berriro bultzatzeko moduan aterako da. Era berean, Andoni Ortuzarrea Jotaren Euskadi Buru Batzarreko presidenteak datorren urtarrilaren 20an Donostiako Danborrada egunean jakinaraziko du alderdi jeltzalearen zuzendaritza nazionaleko presidentetzan jarraitu ala ez. Hain zuzen ere, egun horretan abiatuko da datozen 4 urteetarako alderdiko presidentea eta Euskadi Buru Batzarreko 8 burukide berriak aukeratzeko barne prozesua. Duela egun batzuk Ortuzarrek esan zuen duela aspaldi hartua duela karguan jarraitu edo ez erabakitzeko erabakia, baina orain arte ez du horren berri eman nahi izan militanteek euren buruzaiak aukeratzeko askatasuna izan dezaten eta ez dezaten baldintzatu martxoaren 29an eta 30ean Donostian egingo den batzar nagusiaren barne prozesua. Iruñeko auzitegi bateko epaile batek urtebete eta 9 hilabeteko espetxe zigorra ezarri die bi gazteri Espainiako bandera zeraman gizon bati eraso egin izana egotzita. Askeren manifestazio baten inguruan jazo zen gertakaria. Auzipetuek gainera 900 euroko isuna ordaindu beharko dute. Nafarroako Hezkuntza Departamentuak mahai gainean jarri duen azken proposamena motz geratu dela iritzita, urriaren 29erako greba deialdiari eutsi egiten diotela jakinarazi dute Hezkuntza Publikoko sindikatuek. Zenbait aurrera pauso eta hobekuntza egon direla aitortu arren uste dute mobilizaziorako arrazoiak badaudela oraindik. Carlos Jimeno Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Kontseilariaren eskaintzan hobekuntzak onartu arren, irakaskuntza publikoko sindikatuek urriaren 29erako deitu duten grebari eustea erabaki dute. Sindikatuek adierazi dutenez, ez dute saiarekin hitzordu berririk adostu, naiz eta kontaktuan jarraituko duten. Jimeno sailburuak hitzorduaren aurretik iragarri duenez, saiak onartu egingo ditu sindikatuek helarazitako proposamen batzuk. Va a aceptar algunas de las propuestas que las organizaciones sindicales han trasladado, en concreto una bajada lineal de ratios en educación primaria, para primero de educación primaria de 23 alumnos y alumnas, y asimismo otra medida que se acumula al paquete de las medidas ya trasladadas, que es una rebaja en la formación de 35 horas, en la formación institucional de 35 a 25, así como analizar casos singulares, casos individuales
en la educación secundaria obligatoria para el análisis de las ratios en esa etapa. Asimismo, con respecto al alumnado mayor de 55 años, siempre que se dé la permanencia en el centro no se asegura las retribuciones de este profesorado. Si bien se organizan o se vinculan las sesiones que no se dan clases, las sesiones que se reducen para dar clases, se vinculan a proyectos, a trabajos, a recursos que se puedan establecer en los centros, a programas. Si bien al profesorado mayor de 58 años, se les reduce 3 horas, es decir, 3 horas para el trabajo personal sin definir, como en el momento actual, y 3 horas que se incorporarán para proyectos y para trabajo, fundamentalmente por la sobrecarga que aluden las organizaciones sindicales. Hala ere, sindikatuen iritzia oso bestelakoa da hezkuntzak egindako hobekuntzei dagokienez. Sindikatuen ustez, hobekuntza horiek mobilizazio garrantzitsuaren bidez, baino ezin izan dira lortu. Ze ikusten ari gara mobilizazioarengatik hobetzen ari direla, hobetzen edo, baina oraindik ez dela nahikoa. Oraindik dugu mahai gainean murrizketa bat, hau da, 55 urtekoek edo gehiago dituzten ordu horiek kendu nahi dituztela eta lan berriak egokitu. Eta gero bestetik ez dugu ikusten hezkuntzaren etapa guztietan ratioen jaitsiera linealik gertatuko denik. Hori oso importantea da, eta gero bestetik egonkortzari dagokionez ez dago deus ere, eta gero bestetik ere soldataren aldetik, hau da, erosalmena berreskuratzeko ez dagoela inongo mugimendurik. Beti ping-pong partida horretan gaude ez, hemen hezkuntza departamentuan esaten dute funtzio publikoaren eginkizuna dela eta funtzio publikoan hori dena geldirik dago. Sindikatuek argi utzi dute lanean jarraituko dutela greba eguna eta gero haien lan baldintzak hobetzaren alde. 5 hilabeteko lanak egin ostean atzo ireki zuten berriro Gurutzetako ospitaleko sarrera nagusia. Harrera eta informazio eremua osorik berritu ostean ireki zuten. Gaur SK sindikatua jakinarazi duenez, sarrera nagusi horretako sabaia erori egin da. SKko hartarazi du langileek ez dutela kalterik jasan, baina egoera oso larria izan dela. Are gehiago, salatu dute ezbeharra gertatu ostean beharginek ondoko eremuan lanean jarraitu dutela. Hori dela eta harremanetan jarri dira laneko osasun sailarekin eta gerentzia eta pertsonaleko zuzendaritzarekin. Gainerako sabaia zer nola dagoen berrikusi eta langileen segurtasuna bermatuta egon arte lan eremua ixtea exigitu dute. Zurian beltz jarri dute jakina zena. Lapau enpresak uko egin die Osakidetzarekin dituen kontratuei eta hortaz aurrerantzean ez du kudeatuko Arabako eta Bizkaiko anbulantzia zerbitzua. Atzo heldu zen lehen baieztapen ofiziala Lorea Bilbao Osasun Saileko Administrazio eta Finantzak eta Sailburu ordeak onartu baitzuen Kataluniako enpresak ez duela kontratuari eusteko asmorik eta horren berri emana ziola Eusko Jaurlaritzari administrazioarekin eginiko azken bileretan. Gaur berriz kontratuen eteteari buruzko xehetasunak eman dituzte. Eusko Jaurlaritzako arbidez adierazi duenez, Osasun Sailak eta Lapau enpresak akordioa sinatu dute zerbitzua era ordenatuan bukatzeko azaroaren 30 baino lehen. Edonola ere, Jaurlaritzak argi utzi nahi izan du anbulantzien zerbitzua bermatua egongo dela une oro etenik gabe. Hori bermatu ahal izateko behin-behineko kontratua egingo diote beste enpresa bati osasun garraioari segida eman diezaion. Donostian Aitzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketan akusatuak bere bikotekide ohiarekin batera buruarekin pentsatzeko eta gertaeren logika bilatzeko eskatu diozeko epaimahaiari gaur. Atzo aldiz fiskaltzak Pujana detektatu ezin daiteken tortura eta heriotza krudela jasan zituela baieztatu zuen. Fiskaltzaren iritziz Gipuzkoako auzitegien epaitzen ari diren Aintzane Pujana gaztea labankada ziltzaren kasuan badira froga aski baino gehiago bikotekidaren errugabetasun presuntzia suntsitzeko argi eta garbi heriotza krudela izan zela dio. Zehazki Ministerio Publikoaren ordezkariak gizonezko akusatua biktima prostituitzeko delitu baten erantzuletza jo du. Baita bere borondataren aurka auto batean behin giltzapetuta atxikitzaren eta bere bizitzarekin amaitu izanaren erantzuletzat ere.
Beste emakume auzipetuari dagokionez gizonak prostituitzera ere behartu zuela adierazi du, eta gizonak autobarruan atxiki zuela, hala ere biktima berak hil zuen akusatuarekin batera. Dena den fiskalak onartu du bera etzela bere ekintzen erabat erantzula pairatzen duen adimen desgaitasuna dela eta. 178 aitortu du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Fiskala gaineratu du horrek izugarri manipulagarri egiten zuela. Gizonezkoak beldurtuta zuen testuinguru batean benetan gertakarearen jabe baitzen. Ministerio Publikoaren ordezkariak gogoeta horiek egin ditu epaimahaiaren aurreko txostenen izapidean, eta gertatutakoaren xehetasunak eman ditu. Horrela intzan Epujanak Azpidean prostituitzari uko egin ziola jakinarazi du ondorioz bere borondataren aurka autoan atxiki zutela eta jarraian hil. Fiskalak antzeman ezin daiteken torturatzaio du kasua eta heriotza krudeltzat. Epaiketaren ondoren fiskaltzak gizonaren espetxalde iraunkor berrikusgarriaren demandari eutsi dio, baina emakumearentzat kendu egin du aitortutako desgaitasuna egiaztatu baitu. Bestalde auzipetutako gizonaren defentsak bere bezeroaren errugabetasuna mantendu du eta ukatu egin du beste emakume akusatua mehatxatu edo hortxatu izana Pujana hil zezan. Era berean auzipetua eta biktima prostituitza errefusatu du eta auzipetuari gezurra esata leporatu dio. Behin astelehen honetan txostenen izapidea amaituta epaimaiko presidenteak astearte honetan emango die epaia epaimaiko kideei, eta akusatuei azken hitza esateko eskubidea eskainiko die. Gernika Palestina Herri Plataformaren elkarretaratze deialdiak erantzun zabala jaso zuen Euskal Herrian zehar. 179 udalerritan egin zituzten kontzentrazioak Palestinan Israel gauzatzen dabilen genozidioa salatzeko eta herri palestinarraren aldeko babesa erakusteko. Astelehenean urriak 21 Euskal Herriko 178 herrietan elkarretaratzeak egon ziren Gernika Palestina herri ekimenak deituak. Mobilizazioekin sindikatu, ikastetxe eta unibertsitateek bat egin zuten, Israelen zigorgabetasunaren eta Palestinaren genozidioaren amaiera aldarrikatzeko helburuarekin. Gernika Palestina ekimenak egindako agerraldian, Ibon Meinika ekimenaren bozeramaileak lehen mobilizazioa burutu zutenetik urtebete pasadela gogora ekarri zuen. Gizartea bidegurutze historiko batean dagoela adierazi zuen, etorkizuna eta itxaropena eraikitzaren aldeko autua egin dutela argi utziz. Euskal jendartea historiaren alde onean dagoela ziurtatu zuen gainera, bakearen, justiziaren eta gizatasunaren alde alegia. Meinika bozeramaileak mundu zein Euskal Herri mailan indarrak batzeko modu masiboan mobilizatzea ezinbestekoa dela plazaratu zuen. Herritarrak asteleheneko mobilizazioan batzera deituz. Urriaren 21 egindako elkarretaratzean minutu bateko isulunean nabarmendu zen jabaliaren aurkako eraso batean Melihen Al-Habit ilustratzaileren hilketa salatuz. Mobilizazioak 7etan abiatu ziren Euskal Herriko 178 herrietatik, Bizkaiako 63, Gipuzkoako 41, Nafarroako 61, Arabako 12 eta Lapurdiko herri batetik. Sindikatuen elkarretaratzeak aldiz 12etan izan ziren, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT, ESK, CGT, LKN, Steilas, Solidari, EHNE, Etxalde eta 3 bertaratu zirelarik. Ipar Euskal Herrian alokairuak erregulatzeko plana martxan jarriko da. Azaroaren 25-tik aurrera Lapurdiko 24 udalerritan etxebizitzen errentaren prezioa mugatu ahalko da.
Etxebizitzaren aferarekin jarraituz Donostiak datorren asteetan eskatuko dio Jaurlaritzari gune tentsionatu izendatzea. Honen harira Gipuzkoako hiriburuko EH Bilduk etxebizitza plan anbiziotsuagoa egin daitekela ere adierazi du. Donostiako udalak datozen asteotan eskatuko dio Jaurlaritzari hiria gune tentsionatu izendatzeko. Eta bai esan dezake datorren aste artera ez gera da iritsiko, baina okertu ibiliko da. Datorren aste ez badima da urrengoa edo daizter onartuko degula. Udal gobernu batzordeak txosten aurkeztu zuen, baina alkateak dio horrek prozedura bat duela, ekarpena jasotzeko aukera baliatu behar baita. Alegazio eta ekarpen ezberdina jaso dira udalean, horiek aztertzen ari dira ondoren dokumentuan gehitzeko. Prozesu horretan dago hirigintza departamentua, eta behin hori amaituta udal gobernu batzordeak onartu eta Jaurlaritzari igorriko dio ark gune tentsionatuaren eskaera azter dezan. Testuinguru horretan EH Bilduren arabera Donostian etxebizitza eskuratzea inoiz baino garestiagoa da. Legea markatzen duena, hau da 2023ako etxebizitza guztien 20% behar dula izan etxebizitza babestua, gero eta urrutiago daukagu. Momentu honetan 4% da bakarrik etxebizitza babestua, eta egiten nahi gean udaletxetik politika guzti hauekin, portzentaioi gero eta baxuagoa izango da. Arrakala hori handitzeko koalizio subiranistatik proposatutako politika berria behar direla diote, legeak, araudiak eta politika fiskalak erabiliz besteak beste. Izagirrek aipatu du EH Bilduren ekarpenari esker Loiolako kuarteletan etxebizitza babestuen 100% handituko dela. Legezko gutxienekoaren aurreikuspena legez alden gehienekora igo dute. Lo que propuso el gobierno contemplaba el mínimo de vivienda pública que marca la ley, el 40%, y ahora recoge que se hará el máximo de vivienda pública que permita la viabilidad económica. Bada Donostiako alkateak esan du babestutako etxebizitza kopuruak bideragarritasunaren arabera eraikiko dituztela Loiolako kuartelean. Borondatea guk hasieratik argia adierazi dugu. Bideragarritasunak posible egiten duen gehiengoa izango dela babestutako etxebizitza kopurua eremu horretan. Donostiatik Iruñeara Nafarroako gobernuak gazteentzako 280 alokairuzko etxebizitza eraikitzeko asmoa du Iruñean. Gure gazteek baduten beraz eskubidea hemen haien bizitza eraikitzeko eta horretarako benetako aukerak izan behar dituzte. Jakin badakigu etxebizitzaren arazoa ez dela egun batetik bestera soluzionatuko, baina benetan uste dugu hori dela jarraitu beharreko bidea. Bizkaiko Foru Aldundiak etxean ematen diren zainketei laguntzeko doako zerbitzua jarri du martxan. Etxetik du izena eta mendekotasuna duten pertsonek eta zaintzaileek duten bizikalitatea hobetzea du helburu. Etxetik doako zerbitzua Bizkaian zabaltzen jarraitzen du Bizkaiko Foru Aldundiak. Funtsezko eginkizuna betetzen dau. Etxean edo hurbileko zentro komunitario batetik, mendekotasun egoeran dagozen pertsonei eta haren zaintzaileei laguntzen jake, holan emoten dan iraupen luzeko arreta sustatzen da. Horretarako teknologia berriez baliatzen da zerbitzua, aurrez aurreko arretaren osagarri eta lagungarri gisa. Zerbitzuari esker, pertsona guztiak etxean bizi ahal izango dira, hala nahi izan ez gero behintzat. Iraietik 9 zentro komunitario daude zerbitzu berritzaile eta aitzindaria eskaintzeko. Bilbon, Etxebarrin eta Zaian egon diren zentroei
Ugaokoa, Leioakoa, Abantokoa, Sestaokoa, Santutxukoa eta Ondarrokoa gehitu zaizkie. Hala ere azken hori, behin-behinekoa izango da, Lehartibaiko erreferentziazko zentroa Markina Semainen egongo delako. Gaur egun lurraldean dagozen eguneko zentroak dira, baina eta etxetik eredua duten zentro bihurtuko dira. Mungiako etxetik zentroare martxan jarri da eta Mungialdeko herriei ematen die zerbitzua. Arrietari, Bakiori, Fruizi, Gamiz Fikari, Maruri Ataberi, Meñakari eta Mungiari berari. Eta 2025 urte hasieran Basauriko etxetik zentro berria ere zabalduko da, eta azken bi horiekin Bizkaiko 11 zentrotan egongo da erabilgarri etxetik zerbitzua. Ekonomian, Nafarroan gertatutako azken lan heriotzak gaitzesteko elkarretaratzea egin du gaur goizean Iruñean ELA sindikatuak. Bertan izan da Irune Rejano. ELA sindikatuak beste elkarretaratze bat egin du azken lan istripua salatzeko Lamaison enpresako langile bat hiltzen joan den ostiralean Lizarrako Agarko enpresan izandako leherketa batean. ELAk premiazko kontrol neurriak eskatu dizkie alderdi politikoei, besteak beste lan ikuskaritzako plantilla hirukoiztea. Honen ondorioz 5 hildako izan dira hilabete honetan lan istripuz Nafarroan. Egoeraren larritasuna dela eta ELAk Nafarroko aurrekontu orokorrak negoziatzen ari diren alderdi politikoei eskatzen dizkie uko egin diezaiotela prebentziorako lurralde ordezkariaren figura finantzatzeari eta zenbateko ekonomiko nahikoak eslei ditzatela Nafarroko lantokietako segurtasun baldintzak kontrolatzeko premiazko neurriak ezartzeko. Lan ikuskaritzako plantilla hirukoiztea barne. ELA sindikatuak elkarretaratze egin du Nafarroko gobernuaren parean lan istripuen aurkako benetako neurriak eskatzeko, baita ostiralean Lizarran izandako azken lan istripua salatzeko ere. Gaur egiten ari dugu elkarretaratzea salatzeko aurreko astean lan hildako bat egon zela istripu batea Lizarran, eta honekin ja dira 17 langile Nafarroan bere bizitza galdu dutena 2024 urtean, horietatik 5 gainera azkenengo hilabetean. Datu hauek jasan ezinak dira eta nazkatuta gaude, Nafarroako langileak nazkatuta gaude, ikusten ari dugulako nola enpresek lortzen ari dituzte Nafarroan inoiz ez bezalako irabaziak eta bitartean langileak gure bizitza arriskoan jartzen dugula. Nafarroako gobernuak sinistralitatearen ardura langileengan jartzen duten informazio kanpainak egitea salatzen duelak eta ez beharren aurka baliabide gehiago izateko Nafarroako aurrekontua handitzeko eskatu du. Aurreko astean ikusi genuen nola Nafarroako gobernuak martxan jarri zuen kanpaina bat, bizitzeko lan egiten dugu, sensibilizazio kanpaina bat gai honekin. Eta ELA sindikaturentzat iraingarria da kanpaina hori, bi arrazoiengatik, batez ere kokatzen du arazoa sensibilizazio faltan, eta gure ustez arazoa ez da sensibilizazio falta, baizik eta enpresei oso merke ateratzen zaiela prebentzio legeak ez betetzea. Eta bestetik ere, ematen da enfoke bat, ardura partekatua egongo balitz bezala enpresarin eta langileen artean, eta ELArentzat hori ez da horrela. Hemen gertatzen ari dela, enpresak diruera bazten ari dutela, eta langileak hildakoak jartzen ari ditugula. Sindikatuak gaineratu duenez, 2025ko aurrekontuak negoziatzen ari diren alderdi politikoei eskatu die prebentziorako lurralde ordezkariaren figura ez eraginkorra finantzatzeari uzteko. Eta bere eskatu nahi duguna da, Nafarroako hurrengo aurrekontuak neurri zehatzak ezartzea sinistralitate laboralarekin bukatzeko. Historikoki lan istripuen esparrua elkarrizketa sozialera bideratu da, UGT komisioz eta patronal kudeatzeko, eta gaur egungo datuak agerian ikusten dituzte politika horiek ez direla eraginkorrak, eta horregatik behar duguna da sektore publikotik lideratuta egongo den benetazko neurriak eta biterkari eta baliabide gehiago jartzea. Azken finean langileak nahi duguna da lanera joatea gure bizitza arriskoan jarri gabe.
Talgoren jabetzaren inguruko aferan, Sidenorrek tren enpresa eskuratzeko salerosketa prozesua martxan dela jakinarazi du. Hala, Talgoren administrazio kontseiluak Bizkaiko enpresa industrialarekin negoziatzen hastea onartu du, Sidenorrek akzioen portzentai bat edo kopuru osoa eskuratzearen bidean. Talgoren administrazio kontseiluak Sidenor talde industrialarekin negoziaketak hastea erabaki du balizko akzioen salerosketa prozesu baten aurrean. Horrek enpresaren kapital sozialaren zati bat edo kapital sozial osoa erostea ekar lezake. Talgok balore merkatuaren batzorde nazionalari jakinarazi dionez. Tren ekoizleak adierazi duenez, enpresa erosteko interesaren zurrumurruen berri jakin ondoren, Sidenor taldea harremanetan jarri zen pasaden astean kapital osoa edo honen zati bat erosteko interesa adierazteko. Gauzak horrela eta negoziaketa aurrera baldin badoa, Jose Antonio Jainaga Sidenorreko presidentea izango litzateke Herribera Beitian lantegia daukan enpresaren bazkide industrial berria. Eusko Jaurlaritzak eta Arabako Foru Aldundiak pasaden astean adierazi zuten Talgoren erosketan laguntzeko asmoa. Euskadiko industriaren eta bertako enpleguaren alde egiteko helburuarekin. Nazioartean, Pepe Mujica Uruguaiko presidente ohiak berazken agerraldi publikoa izan daitekena egin du. Hego Amerikako herrialde honetan hauteskundeak ospatuko dira datorren igandean, hilaren 27an, eta Mujica herri partaidetzarako mugimenduaren kanpainako ekitaldi batean izan da. Jarraitzaileei eskerrak emana izan dizkie eta gorrotuaren aurkako eta itxaropenaren aldeko deia luzatu du. Txalo eta Laudorio artean jaso dute Pepe Mujica antza bere azken agerraldi publikoan. Herri partaidetzarako mugimenduaren kanpainaren amaiera ekitaldian agertu da Mujica mezu argi batekin. Es la primera vez en los últimos 40 años que no participo en una campaña electoral echando el resto. Porque estoy peleando con la muerte. Porque estoy al final del partido, absolutamente convencido y consciente. Itzulerarik ez duen lekutik erretiratzeko gertu dagoela esan du, baina zoriontsu agertu da bere zalegoaren aurrean. Pero soy feliz porque están ustedes. Porque cuando mis brazos se vayan, habrá miles de brazos sustituyendo la lucha, y toda mi vida dije que los mejores dirigentes son los que dejan una barda que los supera con ventaja. Era berean hausnartu du belaunaldi berriak gizateriak ezagutu ez duen aldaketaren lekuko izango direla, eta gaineratu du adimena kapitala bezain garrantzitsua izango dela, eta garapenaren alde borrokatu beharko dela. Eta azken mezu bat helarazi nahi izan die jarraitzaileei. No al odio, no a la confrontación. Hay que trabajar por la esperanza. Hasta siempre. Les doy mi corazón. Bere osasun egoeraz jakitun, jarraitzaileak agurtu nahi izan ditu Mujicak. Ekialde hurbilean Tel Avivi egin dio eraso Hezbolak. Talde xiitak 20 misil jaurti ditu Tel Aviv eta Haifa inguruan Israelgo armadaren azpiegiturei eraso egiteko. Israelek berriz Beiruteko Rafik Hariri ospitalearen inguruak bombardatu ditu eta 13 lagun hil.
Euskal Herrira bueltan duela 2000 urte baino gehiago idatzitako inskripzio baskoniko bat aurkitu du Nafarroako kultura zuzendaritza nagusiko ikerketa taletako batek aierdi 8 meategian lantzeko mehatzeremuan. 3 inskripzio aurkitu dituzte eta ikertzaileen transkripzioen arabera IKAE edo IGAE irakur daiteke. Geuretik sortuak kulturbekaren 3. edizioa abiatzear da. Azaroaren 25 arte egongo da zabalik idazle, komikigile, antzerkigile eta zinemagilei zuzendutako deialdia. Buktegi jaialdia egingo dute hilaren 26an Usurbilen. Ospakizunaren 3. edizioa hitz egiteko Aritz Branton Buktegi atariko burua dugu gaur gurean jaialdiaz hitz egiteko. Ongi etorri Aritz. Eskerrik asko, arratsaldeon. Arratsaldeon baita zuri ere, sarean euskarazko literatura doan zabaltzeko lanean diharduzue Buktegin. Noiz jaio zen proiektu hau? Proiektua hasi zen duela 8 urte. Duela 8 urte ereki genuen buktegi.eus. Ikusten genituen bi gabezia edo alde ahul ikusten genituen euskal literaturan. Bata izan zen liburu elektronikoa oso gutxi erabiltzen zela, eta bestea liburu asko ez zirela plazaratzen edo 2. edizioa ez zitzaien egiten kostuengatik. Beraz, erabaki genuen, bi gabeze horiek uztartzea eta horrela gauza berritzaile bat sortzea, eta hori buktegi.eus da. Egun zeuden bi beharrei erantzuteko sortu zenuten beraz Buktegi berez, euskarazko literaturaren aldeko egitasmo honek, 8 urteko egitasmo honek, nolako egoera du gaur egun? Nola ikusten duzu euskal literatura panorama eta nola funtzionatu du Buktegi webguneak? Euskal literatura nola ikusten dugun? Esango nuke oso alde bateteko oso osasuntsua. Idazle gazteak ere badaude gaur egun eta oso sormen handikoak direla, esango nuke. Bestetik, beste aldean, alegia irakurleen aldean, gauzak ez doa zain ondo. Uste dut oro har euskal literatura gutxi irakurtzen dela, eta hori, guztion artean, euskaraz irakurtzeko zaletasuna bultzatu beharko genukela uste dut.
Asmo argi bat duzue, beraz, bai webgunearekin eta baita jaialdiarekin ere, euskaraz irakurtzeko eta idazteko zaletasuna bultzatzea. Bai, hori da, eta alde berean, azpimarratu nahi nuke jaialdia dela, elkarrekin ondo pasatzeko aitzakia bat. Gure ikuspuntua da literaturarekin gozatzen dugula. Gauzak ikasten ditugu eta alde berean ikasten dugula. Beraz, jaialdian, eta hau da buktegiko 3. jaialdian, uztartzen ditugu literaturako disiplina batzuk. Poesia, antzerkia, solasaldiak, aurten bertsolaritza ere esango dugu, musika, nola ez, eta hori esandakoa, istorioak partekatzen ditugu literaturaren bidez, hori baita literaturaren alde behar da garrantzitsuena, hori beste solasaldi bateko utziko dugu. Orduan, istorioak partekatuz, literatura partekatuz, lagun arte giroan egun osoa pasatuko dugu, eta torren larunbat honetan Usurbilen. Gozatzeko helburua du nagusiki beraz jaialdiak, literatura, musikarekin, antzerkiarekin eta argazkilaritzarekin uztartuko dituzue beste behin ere. Egun osoko egitaraua prestatu duzue, konta iguzue, zera da antolatu duzuena? Bai, goiza emango dugu Zumarte Musika Eskolan, eta horre izango ditugu besteak beste 2 solasaldi. Solasaldi hauek guretzat oso bereziak dira. Gure proiektu bat Elkarri irakurriz proiektua da, eta atal honetan ipuin berriak eskatzen dizkiegu idazle batzue, eta gero solasaldiak sortzen dira ipuin horien inguruan. Aurtengo proposamena da, 3 idazle etorriko dira gai baten inguruan idatzi dute, mailegoa gaiaren inguruan idatzi dute, Mariane Txoperenak, Goizalde Landabazok eta Ainoa Urienek. Eta horiek elkartuko dira, goizeko 10:00 ez bakarrik nork bere puñaren inguruan hitz egiteko, baizik eta guztion lanaren inguruan hitz egiteko. Gero izango dugu poesia itzulera, eta herritarron poesia partekatzeko aukera bat. Gero geuretik sortuak proiektuak aurkezpen bat egingo du, bere proiektua ezagutarazteko gure irakurlei. Eta gero 2. solasaldia izango dugu, elkarri irakurrizeko 2. solasaldia. Horren gaia oparia da, eta ipuinak idatzi dituzten idazleak Oier Gilan, Nerea Loyola eta Maialen Akizu dira. Hori da goizeko programa. Goiza Zumarte Musika Eskolan emango dugula. Arratsaldea aldez Zutegi kulturretxean emango dugu, Antzokian, Usurbilko Antzokian alegia. Eta hor beste hainbat emanaldia izango ditugu. Lehenengoa, Udarregi ikastolako ikasleena izango da, eta poesia dramatizatua eskainiko digute. Gero, Mikel Martinezek Lutxo Egiaren 14 emango digu, bakarrizketa edo, antzestlana alde berean. Eta 8etan, hitzak aurrekari izango dugu. Eta hau da, Ainoa Urienek prestatu duen manifestua. Eta izango nuke gure buktegiko ideologiarekin bat datorrela eta oso tekstua ederra iruditzen zait. Eta hau, alegia hitzak aurrekari hau, Ainoa Urienek, Oiana Eguarenek eta Iruri Alzerrekak eskaniko digute. Beraz, bertsolaritzak ere parte hartuko dugu, presentzia izango du aurtengo buktegi jaialdia. 7etan, Abiak taldearen kontzertua izango dugu, eta eguna borobilatzeko, Zutegitik ateratzen garenean, Esther Sound Sister DJ-a musika eskainiko dugu Usurbilgo frontoian. Disiplina anitzeko artistak izango dira beraz egun osoan zehar, Usurbilen, esan dugu hasieran ere, 3. edizioa duzue aurtengoa. Nolako feedbacka izan duzu herritarren eta artista hauen aldetik aurreko edizioetan?
poza adierazi digute batez ere. Esan bezala gure asmoa egunaz gozatzea da, elkarrekin gozatzea literaturaz, eta uste dut planteamendu honekin jendea pozik etortzen dela eta elkarrekin ondo pasatzen dugu eguna. Beraz oso positiboa. Esandakoa kontuan hartuz, beraz, zer esango zenioke herritarrei? Bueno, eguna ondo pasatzeko aitzakia dela, buktegi jaialdia, eta animatuz gero, ongi etorriak izango dira guztiak Usurbilen datorren larun batean. Mila esker Aritz Branton buktegi jaialdia aurkeztearren, eta ongi pasa? Eskerrik asko eta mila esker zuei. Ona astebururako bestelako proposamen bat, atzokoan gurean izan genuen Josetxo Mendia, Iruña Beleia Kongresuko antolatzailea, adi esandakoari. Argitu ez suntxitu lelopean, Iruña Beleiako aztarnen benekotasunaren aldeko laugarren kongresua egingo dute jaren 26an Durangon. Auziaren eta kongresuaren inguruan mintzatzeko gurean dugu Josetxo Mendia Azurmendi, Iruña Beleia jardunaldien antolatzailea. Ongi etorri, Josetxo. Apa bai, argitu ez suntxitu lelopean egingo duzu kongresua. Epaitegiaren ebazpenetik 4 urte igaro dira jada, 4 urte Gasteizko zigor arloko lehenengo epaitegiak Iruña Beleia auzian ebazpena eman zuenetik urte luze zabiltzate. Iruña Beleiako auzia argitu beharra aldarrikatzen, konta iguzu, noiz hasi zen auzia? Bai, zu esan zuen bezala denbora asko damakio auzi hau, guain dela 18 urte hasi zen. Eta arestio epaitegitan eta ibili da, baina sekula santanez behar kontokitan, hau da laborategitan. Eta esan bezala epaile eman zan, baina epaile oraindik ere gaur da eune errekurrituta duna. Baina inungo proba arkeometrikorik, hau da laborategitan ez zaizkie probaik egin, benetan ziurtatzeko bertan topautakoa, benetazkoa, ala gezurretazkoa ote da. Eta hori funtsezkoa iruditzen zaigu. Ez da auzi judizial bat, baizik eta auzi zientifiko bat beharko luke izan. Hain zuzen ere, epaileak grafituak faltsuak zirela ondorioztatu zuen eta agiriak faltsutzeagatik eta iruzurra egiteagatik indusketako arduradun Eliseo Gil eta haren laguntzaile Ruben Zerdan zigortu zituen. Denbora aurrera igaro arren zuek argi duzue, piezen egiazkotasunaren aldekoak zarete. Nik pertsonalki sinizet benetazko diela, baina nik ez dut hori ziurtatu. Nik eskatzetena da proba arkeometriko batzuk egitea. Hau da, batetio, badare hainbat grafito, kostrakak dituzte, grafito horien bere gainean karbonato kaltzikoa dutenak. Beraz, laborategi batek esatea dauke, karbonato kaltziko hori benetazkoa da nala ez. Benetazkoa baldin bada, azpin idatzitako guztie benetazkoa da. Badaude beste hainbat, arreilun idatzitako dienak. Termoluminiszentzia proba batek esango diun noiz egosidan ladrillo hori. Idatzitakoa horren letra sakonak indaunez, idatzi behar izan zen guztin ezan bitarten. Beraz, termoluminiszentzia probak esango diun noiz egosidan eta noiz indan grafito hori. Beste batzuk dare, beste idazki batzuk dare ezurren egin da. Karbono 14 esango dio animali hori noiz hiltzan eta 300 urteko bueltan animali hildanetio idatzelaike era horretan ezur batetan. Beraz, fetxak emango dizkigu, guk hori eskatzen dugu, eta horrek ziurtatuko dio, benetazko kala gezurrezko dien. Zuk esan dezu, epaitegik ebatzizola, faltsuk zirela, baina egin zan proba bakarra, izan zan metal modernoan arrasto zerela grafitoen gainen. Inorrek, eskabatu duen inorrek, garbi eta argi esango izu, eskabatutako edozein piezak, edozein jazimentutan topatzen dien piezak, metal modernoan arrastok izango dituztela. Zukontutan hartu pieza lurpetio atatzen dezunen, alambrezko zepillo batekin garbitzen dezula alegie. Alambren arrastoa gehatuko da. Kostra hondik baldin badauzke, bisturi batekin garbituko dezu. Altzairun muestra gehoko die. Zuk eraztune baldin badaukezu,
Eraztunen horrek urren arrastok utziko ditu piezan. Olako topatu izan zituen Navarro jaunak. Hori topauta esatea grafito horiek faltsu dira, benetan ridikulo samarra ibitzako. Frogak gainera egin daitezkeenak dira zuen ustez, frogatu daitekeen zerbait dela eta orduan ikerketa gauzatu behar dela. Bai, hala da, eta guain dela pare bat urte, Arabako Foru Aldundiko Ana del Val, Foru Aldundiko kultura diputatukin ondu ginen, eta hori sebera eskatzen genion, eta uko egiten du. Uko, baina erabatekoa. Eta inuko arrazoiek eman gabe esanez, epaiketa bat daula, baina eske arazo zientifiko bat, ez da epaitegitare batzi beharreko arazo bat. Kongresua antolatu zuen gainera, Iruña Beleia Euskal Arkeologiaren eta Hezkuntzalaritzaren ardatzetako badela ere aldarrekatu izan duzue, zer da aztarnategi hau zehazki zuentzat? Bueno, aztarnategi hau altxor bat Euskal Herrindako, bai topaldin gauzan gatio eta topal litezkena gatio ere. Eta hor argazki baten ikusten ari naiz, zirko baten izan litekenaren arrastok darela, eta beste hainbat gauza bat, baina kontutan hartu behar dugu, erromatar garaien daun irik haundien, gaur arte topoldan irik haundina dela. Hor, altxor bat daukeu. Baina benetazko sarraski egiten nahi die, joandaneko 14 urte hauetan. Bai Euskal Herriko Unibertsitateak ardura hartu zonen eskadora sartzen hasitzen aztarnategi honetan, eta iazko urten hasi eta gaur arte Quark enpresa, Arabako Foru Aldundin esku daun Quark enpresak behaldiko txikiziokin ditu eskabadora erabiliz. Epaitegita jo izan dugu eta ez digute bate jarandik egiten, arrazoi gainea bentan lotxagarrik. Beraz, nola dago orain aztarnategia, esan berri duzun bezala, txikituta dagoela diozue, Arabako Foru Aldundiak kontratatutako enpresa batek egindako lanaren ondorioz, konta eguzu gehiago. Bai, aztarnategi honetan Quark enpresa ari da lanen, eta nik, hilabetero bertan bisita gidatu bat ematen dut, eta iazko urte guztintzear ikusi dugu aztarnategiko 4 eremu ezberdinetan behaldiko txikiziak dituztela. Ideia bat egiteko adibidez, ate txiki ingurun, 250 metro karratu eskabadorakin industu dituzte, kakotxo tarten jartzen dut, 4 metroko sakonerea 250 metrotan eskabadoratekin 15 bueltan atera dute. Bertako estrato guztik hankaz gora bota dituzte. Bertan topotako guztie, beste aldea daun zabordegi batean bota dute, bate harakatu gabe. Hori ez da industria. Ez dakit benetan zer egiten nahi dian. Txikizioa. Egin dute bai ate txiki horretan, bai arresi ingumari guztien, bai sarrerako korpo de guardia esate diunekon, behar beste eremu bat San Juan monastegi egungo litzakena 20. menden egin zana Iruña Beleian, eta hori ere azaleratu egin dute, eta behaldiko zulok dituzte eskadora erabiliz. Eskadora erabiliz ez da indusketa arkeologiko bat. Gehien ere, asalak elditeke, gaineko asala, 50 zentimetro, tierra de remoción esateana, nazteako lurre, baino ez 4 metro terdia harri jo bitarte. Egungo egoera... Tristea da. Bai, egungo egoera tristea dela diozue, eta hau kontuan izan gainera, 4. kongresua antolatu duzue orain, Iruña Beleiako indusketa gunean topatutako aztarnak benetakoak direla defendatu duzu hainbat elkartek, Euskararen Jatorria, SOS Iruña Beleia eta Martin Tipia elkartek besteak beste, esan bezala, 4. kongresua tondu duzue, eta adituak izango dira beste behin Durangon, ezta? Bai, baina 26 izango dugu bertan, goizeko betzitertan hasiko dira, eta hainbat ikerle eta etorriko die, beharekin dituzte ikerketa berri emateko, eta egoerataz aritzeko. Nahi izanik esango nizuke zeintzu datozten, edo... Bai, hori da, besteak beste nabarmentzakoa da esaterako pasaden urriaren 9 indusketako arduradun eta zigortua izandako Liseo Gilek hartu zuela hitza aurkezpenean eta hark ere hitzaldia izango duela. Baina bestelare beste aditu asko ere izango dituzue. Bai, Liseo Gil bertan haituko da eta beak ponentzi bat aurkeztuko dio eta zera dana, kondenatako arkeologo baten gogoetak eta pixka bat egingo du historia zer gertatu izan da histori guzti honetan eta horri buruz arituko da.
baina goizik ikasta Joseba Lizeaga, adibidez, biologia lizentziatu danak, eta behar egindako lan bat da, estadistikak eta erabiliz, ea zenbat esku dauden grafito, zalantzan daren grafito horien atzen. Ondoen Xabier Gorrotxategi, geografia eta historian doktore dan arkeologoa arituko zaigu, baita Silgo Gautxe, doktorea geografia eta historian ere, eta honek adidez Arresin topautako hainbat euskal eta latinezko inskripzio eta zarituko da. Gero Miguel Tonson Okatxu, grafito berezi baten trazabilidade guztie emango diu. Patxi Zabaleta arituko da, eta beha balone jarriko do Iruña Beleia industeko era berri baten hasi behar daula. Baita Mikel Larrañaga Arregi arituko zaigu, historian doktore dana, eta honek Arabako Foru Aldundiko berritzaileek topatako pieza baten historie kontako ikusgarria dana benetan, hori topatu, Azarrategitik zalaparta sortu zanen pieza garbitzen hasi zien Azarrategitik eramandako piezak eta pieza berezi bat topatu zen. Zein izango zen Foru Aldundin erantzuna utzi garbitzen. Eta arezio ez daki gehiago kaja horiei buruz. Honen ondorenen Juan Martin Eleskuru haituko zaigu, Euskaldun berantiarrei buruz, arratsaldeen neone hasiko naiz, suntxiketan berri emango dut, bertan gertatzen nahi suntxiketanak, Eliseo Gildeno izan duen bezala, eta mai ingurue eta komunikazioan tarteare izango du, kongresu iria maiera eman litzateko. Informazio dexente larazeko diezu herritarrei beraz laugarren kongresu honetan, laugarrena da esan bezala, nolako harrera izan duzue urte luze hauetan herritarren aldetik? Kosta intzaigu herritarren gara iristea, komunikabide asko nolabaiteko boikota esan genezake edo egin digutelako. Emateko gauzak aldatzen hasita dela, eta zuei adidez esker milatzea aukera hau ematea tio. Baina Azarrategita eta bisitak idatu esan bezala egite ditugu, hilen behin, hilabeteko lehendabiziko igandetan, hilabetero bisitak idatu bat dugu, eta milaka jende pasa izan da bertatio 14 urteotan, eta harrera oso na jenden gandik. Urte luzetako auzia bada ere, bada oraindik lana egiteko, aurrera begira, nola aurre ikusten duzu auziaren egoera? Egoera, alde batetio oso tristea da, kasu esateko. Iaz hasitako azkeneko eskabadorak egindako triskantzak eta salatzeko, deitu genien propio idatziz euskal kulturaren hainbat eragile. Esan dezagun Arantzadi, Eusko Ikaskuntza, Euskal Herriko Unibertsitatea, Nafarroko Unibertsitateri, Euskaltzaindiari, ez gendun ez da erantzunik jaso. Horrek etxitu zaitu neurri baten, baina beste alde batetio garbi dago gogotxo gaudela aurrea jarraitu alitzateko, eta kongresu honetan ere, zatitxo bat utziko dugu, gogoetak egiteko, ikusteko ze bide berrik jorrau leitezken honek aurrea jarraitu dezan, eta garbi eduki tinko jarraituko deula. Tinko segi alanean, eskerrik asko Josetxo Iruña Beleiako aztarnen benekotasunaren aldeko laugarren kongresuaren zertzeladak aurkeztearren, eta gurtza besterik zaigu falta. Oso, nahi dezuen arte, hemen izango dira. Amaika telebistan ekoitzetako saioei dagokionez bizi musikaren atal berri bat ikusteko aukera izango duzue urriaren 25. Ez galdu. Heldu gara amaierara, badakizu informazio gehiagorako sartu gure webgunean amaika.eus atarian. Laster izango gara bueltan euskarazko albiste gehiagorekin, Amorante eta Odeiren ez dira abestearekin bagoaz. Biar arte. Berdinetik berdinera ez bada, ez da ez lehia eta ez jolasa.
harrapatzen bazaitxut, harrapatzen bazaitxut, hotan, bertan, hilko zaitxut, hilko zaitxut.